Eta hoizera, uste dut, egunero edo sarritan... Ba, ez dira, 3 atostera bai, hoizera bai. Zema kilometro inguru da, esango dira? Deuna doke trabagotik kriston repetxu duela, kriston aldapi duela, hori da. Hori Auspoitik? Bai, Auspoiteko, bai. Da gero, eskelo, nire lehenko itina joan ikamen poligono onda, lehenko guten nintzen, arte eta germitia odorgo izen, eta da ikin haituen serie. Da, klar, orduan egin non pekatu itzela egin nongo, uriratie, uste zuan, lodituti gala, urek. Ganeu amon ustekik, zatu proba orduko ganeu egin da laurik edan, zebestan kriston karri jut nablatzien ez dakitzen, baina ez dakitzen ure lodituti nabla. Baina inkulkau, oza, ni burun sartutu egin nagoan, urek lodituti nablatu. Ure galazotek bizen duen? Bai, galazotek, eta nire burun, nire tio, Asabel, entzak izatean berak, orduan kotxe banek ematik jauan, da, beran entrenadorie, Asabel entrenadorie zirean zat, kotxe, beste lagu baten kotxien, atzin juen, arratera joten ikuan, arratera egin jabi iturri bat. Iturri zen hostin skuto egin izan, zirean zat. Da nire osabi beti gora, tapa, futin jaren egiten horren egin, atrantziki barratera ari bartik, eta iturri zen pari skuto dute bestia, iaurik egitea baina zelan ikusten. Da joan de kriston palizie, zekao, janakin besun moten nurik, pontxik moten dituen, itxuraz. Da egin dondi ziketu gizia. Da garraxe, vamos, izarraxetan nahi baki. Da joan iturri eta traotxe maten, ez nahi beste, traotxe maten. Da bueltan torri egun, boronki. Eta ni bori egin joan. Gure petatzen duen benenu, loditut jo da. Arria bigarrena, eskolariak esan duzun, edai gure mutil? Bai, zibizun baten gero ni jokuine banien, ja eta 2 urtekin jokuin, eta 3 urtekin ja Bizkaiko txapelketit Euskal Herriko irabazen agituan, eta jasen nintuan, zibizun dutan sartu nintuan buru belarri, eta gogoratzenok ez da nun, baina gogoratzenok urtainek, arria bigarrenak, gure kontutaren doan, da gure eta gure ona den hotel. Gure ona zen da, gure eta loditut da, kebak horre lehena kontu ditu. Da, ere gigarri justan nik ez nuntzela sinistu berai. Esaten nabila, baina giputxe eta honek nire uste sartzie, beran pentsamentu eta ze hartukoan behar hartu boteria, tranka, nire horrein jota kriskun urbilu da joan. Da, gero ari zalabe eta gure. Gure garbitut egin motel, hori ditu lehenago kontu, ez da gizarbak izar. Da, nire hau zabalik, bala, ostra. Da, nik inditutenak, urik eran barik, hun horra bera, inkriston seriek, etxea etorri, da limoie, lausatik nagoa limoie, da meza honetxe izten nagoan, lausatik inde limoie. Da goitxaldin, ez natut nintzuan egarrasekin, kriston egarrasen hau zen, da ez natut nintzuan. Da urik ezin nian, hartu limoi, da jota limo garratza, da egarrasekin zeko. Da, egin itxezituen markak. Joio, itzela.